Egun ondanoi, bueno, Xabi, Laura eta Raquel gea, eta ikaslen gaitasun digitalen ebaluazioko lanildoan dinamizazioan aitu gea ikasturte honetan. Eta gaurko bideotxo honetan nahi duguna da zuekin partekatu, ba, ikasturte honetan egindako guzti hori, bai, laburben txiki bat eitea. Orduan, hau da pixkat bideonen aurkibidea, esate bateako, bai, hasieran plantatu ginean lanildoan helburua berrartuko dugu, eta gero, ba, ikasturtean zehar nola jungean lanitzen azalduko dizuegu. Vale, lehenik eta behin, jurretan juntau ginean, goatze bali mazeate, lanildo desberdinetan banatu ginean, eta gure lanildoan helburu nagusi bakarra hau zan, ez argi genuen nahi genula ikasleen gaitasun digitalak ebaluatzeko proposamen bat diseinatzea. Bai, sistema bezala ebaluatzeko ba, zerbaitetan lanen astea ikastetxe desberdinekin eta proposamen bat garatzea. Zergatik jarri dugu hor ebaluatzeko hitzan ordez lantzea, ze askotan jutegeanen ebaluazioaz aitzegeanen, kalifikazioraz jutegea, ez? Errubrikatze bat eta kalifikazio bat lortzea begira. Eta pentsatu genuen pauso bat atzeago ginela eta definitu behar genula oso argi nola landu ikasleen gaitasun digitalak ikasgelan, bai, ikaslekin. Eta helburu hori dela, nola landu. Eta lanketa hortan azkenen implizituki ebaluazioa etorriko da. Beraz, ebaluazioa da lanketa horren parte, esate bateko. Orduan, lanildoan denbora guztian aitu gea hitzeiten ikasleen gaitasun digitalen lanketaz. Eta ez hainbeste ebaluazio hitza hortaz, bale? Eta hori zan? Bai, Raquelek aipatu bezala, dinamiketan asko insistitu dugu lanketa hortan. Eta ebaluazioaren atala aurrera gorako utzi dugu gero bideoaren aurkezpenean aurrego ikusiko dugu bezala. Bai. Pilotatzen hasten garen guzti honekin, baina ebaluazioa bere hortan sartuko da. Bale, ikusiko dugu aurrerago, baina hoxe izan pixkat gure helburu nagusia, bai, beste lanildo batzutan igual helburu desberdinak egon dira, baina gurean helburu potolo bakar bagenon eta helburu hori azkenen gero egin deu xerratu, ba, ataza desberdinetan, bale? Baina lehenik eta behin, gure lanildoan nola jundan aipatu aurretik, bai nahi genula hausnarketa txiki batera bideratu baita puntu hontan, bai? Beste lanildo batzukin indan bezala. Kontu hartu behar deu, iten den guztiak eragina daukela gure heldutasun ereduko eremu desberdinetan eta item desberdinetan. Bai, ez da ala zerbait era isolatuan egiten dugula, baizik eta, bueno, guk daukegu hor heldutasun eredu bat, dala gure iparrorratza bezala, eta hor ikusi dezakeu, non gauden, bai, ikastetxe bezala, sistema bezala, non gauden item desberdinetan, eta nora jo behar deun, eta zer egin behar degun aurrera iteko, ez, maila desberdinetan, item desberdinetan. Orduan, zentzu hortan, guk heldutasun eredua hartzen badugu, ikusten dugu eragin zuzena daukela gure lanildok hirugarren eremuakin, bai, gaitasun digitalak deritzona. Zazken finean nahi aitzeiten, ikasleen gaitasun digitalak lantzeaz. Orduan, hirugarren eremu hortan, daukeo atal bat, dala, bueno, irakasleon jardunai begira, bai, guk irakaslek zer egiten dugun teknologia digitalak integratzeko ba, ikaskuntza prozesuan eta ikasleen gaitasun digitalen lanketan, eta zentzu hortan ba, item desberdinak sartzen dira jokon. Eta hemen, indeuna da, jarri, era, azkar baten, ikuste zuen prosa pilo bat, baina da, heldutasun ereduko testuak hartu ditugulako, eta bertan txertatu. Bai? Beraz, impacto zuzena ikusten dugu hirugarren eremu hortan, bai? Baino baita, bueno, hemen dauzkegun, non iten duen eragin zuzen hoi, bale, bost ikaslen gaitasun digitalen bost hanka hoitan. Baino gero baita daukeu, kolore urdinez ateatzen dien daukeun eremua, bai, lidergo eta gobernantzakoa, dala, sistema mailan edo ikastetxe mailan eragina duten beste hainbat item, ez? Eta
hemen lanketan aitu gean, bueno, lanildo guztik, impacto edo eragina daukela ez bakarrik ikastetxe maila, baizik eta sareko lankidetzan, ezagutza hori partekatzean, eta barreztala ikastetxean irakasle batek egiten duen zerbait ez da, bale? Eta azkenik baita, bigarren eremun hainbat itemetan eragina dauke gure lanildoak. Bai, azkenen egea ikasleen gaitasun digitaletaz. Ikasgelan impactoa izango duen zerbaitetaz. Eta beraz, zentzu hortan, ikaskuntza prozesuan, bai, bigarren eremu hortan ikaskuntza prozesuan jartzen deula begira da, impactoa dauke hainbat itemetan. Nola integratzen ditugun, ba, ikusiko ditugun hainbat dinamika ikaskuntza prozesutan, nola lantzen diran, nola edatzen diran ikastetxe mailan eta bar eta bar. Ordon, honekin esan nahi genizuena zan, egiten dugun edozein gauza, eta kasu honetan gure lanildon ba ikasleen gaitasun digitalak lantzea begira, kontu neki behar deula, ba, gure heldutasun ereduari baita erreferentzia egiten diogula. Bai, eta gero, ba, ondorenea ondo etorriko zaigula, ba, jakiteko, norabidean ondogoa zen, norakaigean eta non kokatzegean. Bale? Lanildo hau izan da ikastetxerik gehien hartu dituena, eta kasu hontan antolaketari dagokionez baita ere, ba, bueno, aprobak eginez, bideratu dugu pixkat ikasturtean zehar egindako lana. Hasieran hor pantailan ikusten dituzuen 27 ikastetxe horiek 5 talde nagusitan banatu genituen eta talde bakoitza 5-6 eraldi taldez osatuta zegoen, bai? Nahiko harin konturatu ginen talde handiegiak zirela lan egiteko eta azkenengo 3 bat hilabeteetan taldeak txikitu egin ditugu eta 2-3 eraldi taldez osaturiko 12 lan talde osatu ditugu. Eta askoz ere dinamikoago izan da, lana askoz ere errazagoa izan da talde ezberdinen arteko elkarketa, eta lanildo hontan alditu diren ikastetxeek erraztasun gehiago izan dute beraien lana aurrera eramateko. Orduan, lehenengo fasean, lehenik eta behin, abia puntua zein zen ezagutzea ezinbestekoa ikusten genuen, bai? Lehenik eta behin, jakin nahi genuena zen ikastetxe ezberdinetan gaitasun digitalak lantzen ziren, bai? Gaitasun digital horiek nunbaiten oinarritzen ziren, bai? Ditzkon markoan oinarritzen ziren, bai? Irizpide eman komunik edo bateraturik zegoen ikastetxean gaitasun digital hauek ebaluatzerako orduan, bai? Ezberdintasunik ezartzen ziren zikloen artean, maila ezberdinen artean, bai? Erdi mailaren eta goi mailaren artean adibidez. Nola ebaluatzen ziren, evidentziak jasotzen ote ziren, errubrikarik ote zegoen, bai? Nola dinamizatzen zen. Eta lanean hasi baino lehenago, ikastetxeei eskatu zitzaien horrelako zerbait baldin bazegoen dokumenturik bidaltzeko, bai? Eta ikastetxe batzuen kasuan, ba, bueno, ikastetxeetan egiten zen hori bidali ziguten, eta ikusi genuen, zegoela lanketa bat, bai, baina ez zegoela bateraturik, bai? Eta lanari ekiteko irizpide batzuk ezarri beharra zegoela. Orduan, lehenik eta behin, landu behar genituen gaitasun digitalak zehaztu egin behar ziren, bai? Eta horretarako argi zegoen Ditzkomp markuaren 2.2 bertsioan oinarritu behar ginela, bai? Kasu honetan, markoak ematen dizkigun edo ezartzen dituen 21 gaitasunak hartu genituen, bai? Eta gaitasun horiek identifikatu ostean gaitasunak lorpen adierazle bihurtu genituen, bai? Ditzkomp markuaren tarteko maila kontuan hartuta. Bai, zentzu honetan, main garrantzitsua da ulertzea Ditzkomp markoan ikusten dugun bezala 21 gaitasun digitaletaz ari gehala. Ordon, ezinezkoa aite zitzaigun 21 gaitasun digital hartzea eta inkluso mailakatzea bakoitza, ez? 4 o 5 mailatan. Ze azkenen jote ginean zeharkako gaitasun badala,
bestelako zerkako gaitasunak bezala, eta magnitude hoi, dimensio hoi, gehiegizkoa zan. Orduan, Xabik esaten duen bezala, ingenuna zan, 21 gaitasun digital hoiek hartu, erdibideko maila baten, eta lorpen adierazle bilakatu. Akziora begira. Hau da, ikasleengan lortu nahi deu, kapazak izatea zerbait iten. Bai, orduan, hoi hartu genuen erreferentzi bezala, eta 21 hoiek bilakatu genitun bakar baten bezala, baino oain ikusiko dezuen grafiko baten irudikatuz. Orduan, ikaskuntza prozesua osotasunean kontuan hartuta, eta behin, gaitasun digital horiek lorpen adierazle bihurtuta, ba, ikaskuntza prozesu hori kontuan hartuz, zentzu bat eman genien gaitasun digitalei, bai, eta prozesuaren maila eta pausu ezberdinetan kokatu genituen, bai? Guztiari osotasunean zentzua emanez. Bai, hor ikusten alin bazue, kolore bakoitza da esparru bat, ditxikonpeko esparru bat, eta dauken ordena, bueno, ezkerreko lehenengo zutabea da gaitasun bakarra, bai? Zehar gaitasun digitala, ikasleen gaitasun digitala, gaitasun bakarra bezala, eta hau izango zen bere errubrikatzea bezala, bai, non 21 lorpen adierazle hoiek jasotzen ditugun. Bai, egia da ez dala bakoitzan evoluzioa, baizik eta 21 hoiek indeuna da era batea garatu ikasleen ikaskuntza prozesua kontutan hartuz. Hau da, Xabik esan duen bezala, ikasle bat lehenengo mailan, lehenengo egunetik atetik sartzen denen, zer da egingo duen lehenengo gauza, ba, gaiu bat emango zaio eta martxan jarriko du, ez dakiz, ba, zentzu hortan, agian, ba, 4 lorpen adierazle hoi, jorratzeko unea proposa izan daiteke. Ordon, ordena hau, ikaskuntza prozesu orden naturala esate bateako jarraitzen du. Baina, egia da, ba, gero, familia profesionalan arabera, edo zikloa desberdinen arabera, ba, orden honek logika gehiago o gutxio izan dezakela, eta malgua izan daiteke, ba, piezak muituz, eta inkluso, ba, 21 hoietatik, ba, batzuk lehenetxiz, o beste. Bai, baina, hasera bateko aurkezpen bezala, jarraitzen duen logika da ikaskuntza, prozesuaren logika, eta zerako ikastur, lehenengo ikasturtean jorratzen diren lorpen adierazleak, ba, lehenengo zutabetan aurkituko ditugu, eta ja, zikloa maieraldekoak, bai, ba, laugarren zutabe hortan, eta hor dago, esate bateako, evoluzioa, ez, da, zailtasun edo garapenaren araberako evoluzio bat. Orduan, hirugarren pausu batean, bueno, lanari ekiteko dinamiketan hiru puntu garrantzitsu definitzea ezinbesteko ikusten genuen, bai? Alde batetik, dinamika zein momentutan landu daitekeen, bai? Gaitasun digitala konkretu hori lantzera eramango gaituen dinamika zein momentutan landu daitekeen ikaskuntza prozesuan zehar, bai? Programazioa beti ere oinarri hartuta, bai? Zein motatako evidentziak jasoko diren, bai? Oinarrizkoak izango diren, aurreratuak izango diren, bai? Kasu hontan baita ere, ikasketa maila kontutan hartuta ezberdina izan daiteke, bai? Eta zein jarduera konkreturekin landu daiteke, bai? Orduan, vale, barkatu, Ez dakidalako argi esan dugu, baina gure lan hildon helburu nagusia nola zan, ikasleen gaitasun digitalak lantzea, gure fokoa izan da, lanketa hortarako dinamika desberdinen proposameneak lantzea. Bai, orduan, gure lana zentratu da hortan. 21 lorpen adierazle hoien, lanketa bat lortzeko, bai, ikasgelan, irakasle bat, klase junta, lorpen adierazle horiek lantzeko, dinamika desberdinak proposatzea. Osa, hori izan da gure, zakit esan deula, desan deuno ez, bazpare igual ez ginalako, ez zeatelako kokatzen. Bai, kasu batzuetan gertatu daiteke, bai, dinamikekin lanean ibili gara, bai, eta kasu hontan eraldi talde guztia zuzentzen ari gara, bai, aurrekoetan, gure lan hildoan lanean aritu diren ikastetxen kasuan, oso garbi daukate, dinamikekin lanean ari garela. Bai, eta guke oso argi daukeu burun, baina. Bai, orduan, kasu honetan, bueno, txantilloi bat sortu genuen, eredu bat, txantilloi horren gainean dinamika ezberdinak lantzeko. Eta
aurretiaz aipatu ditugun taldekatze horiek egin ostean, talde bakoitzak lorpen adierazle bihurtu den gaitasun digitaletariko bat landu izan du proposamen batean, bai? Orduan, hasiera batean piloto antzeko bat egitea erabaki genuen, bai? Lorpen adierazle berdinak talde ezberdinetan lantzeko, bai? Inongo eredurik eman gabe. Eta lantalde ezberdinen partetik, ba, ekarpen politak irten ziren, baina ikusi genuen talde ezberdinetan proposatzen zena bateratzea zaila egingo zitzaigula guk eredu bat eman ezean. Eta beste lorpen adierazle ezberdin bat hartu genuen, eredu bat sortu genuen, eta lantalde ezberdinek adibide hori eredutzat hartuta, orduan bai, ondoren eman zitzaizkien lorpen adierazleak lantzerak orduan, ba, eredu bateratu bat izan da, ba, gutxi gora bera bide berdinean abiatu ziren, eta lan politak sortu dituzte egia esan. Bueno, y el resultado son 21 dinámicas en las que se trabajan las 21 competencias digitales. De hecho, la primera, la que ha comentado Xavi, en la que bueno, tomaron parte todos los centros implicados, todos los Heraldi Taldeak de este área, en ese trabajamos tres competencias digitales para poderlas llevar a cabo en el aula, o bien de manera conjunta o bien de manera separada. Ahora veréis un poco más adelante cómo hemos llevado a cabo esta asociación. Y en cada una de ellas, pues no solo hay esta pequeña tabla un poco resumen, sino que se trabajan paso a paso cómo tienen que llevarla a cabo el profesorado y el alumnado para saber exactamente qué es lo que hay que hacer en cada momento, cuánto va a llevar cada una de las dinámicas, etcétera. Y además, cuáles son las cuestiones que se van a tener en cuenta para evaluar o para conseguir esos lorpen adierazleak. Bai, azkenen helburua izan da irakasle edozen irakasle ikasgelara jun eta dinamika hau martxan jartzeko, ba xehetasun alden xehetasun guztikin jorratutako dinamikak, ez? Garapena azalduta, ze evidentzia mota jaso, nola zein momentutan erronkako zein pausotan ikasturteko zein momentutan, ez? Esate genuna, ze logika badauke zein momentutan da egokina lantzea ba lorpen adierazle konkretu bat. Pardon, helburua izan da hoi, izatea dinamika bero sotasunen, ez, landutako zerbait. Bueno, lo siguiente que hicimos fue una propuesta en la que colocar cada una de estas dinámicas en función de los el transcurso completo de los dos ciclos en los que está un alumno o una alumna durante un ciclo formativo. Y teniendo en cuenta lo que ha comentado Xavi, esa tabla inicial en la que hemos visto cómo ir evolucionando a lo largo de esos dos cursos. Esto solo es una propuesta y, como comentaba Raquel, cada centro, cada ciclo va a tener su propia, sus diferencias, ¿no? Entonces, a partir de las dinámicas que nos han propuesto los diferentes equipos Heraldi, hemos hecho esta quiniela, pues teniendo en cuenta eso. Si han considerado que se debe llevar a cabo en el reto cero, en el reto último, en el paso 1, en el paso 3, pero evidentemente esto es algo totalmente flexible que va a poder adaptarse en función de las diferencias de los centros educativos o los ciclos formativos. Y por último, pues cómo hemos afrontado, cómo vamos a afrontar el año que viene, el curso que viene, ikasleen gaitasun digitalak. Bueno, en primer lugar, de manera general, tenemos que buscar cuáles son esas uniones entre las diferentes dinámicas, ¿no? Como comentábamos al principio, la primera dinámica en la que se hablaba de tres gaitasun digitalak, la 1.1, 1.2 y 1.3, pues vimos esa relación y establecimos una única dinámica. Pero sí que es cierto que las siguientes se han ido haciendo una a una de manera diferenciada, pero podemos ver que quizá entre algunas de ellas sí puede haber esa relación y se pueden convertir en una dinámica única o se pueden igual hacer a la vez o en el mismo paso, etcétera. Y también, lo que comentaba Raquel, qué relación tienen todas estas dinámicas con el modelo de Marduras, que al final no deja de ser
una guía en la que todos los equipos de transformación digital tenemos que tener en cuenta, y en función de las de cómo vamos evolucionando a lo largo del curso o con las competencias digitales que vayamos trabajando, vamos a ir adquiriendo en ese modelo de madurez, pues vamos a ir avanzando, ¿no? También cada una de las dinámicas, quitando las que hemos hecho nosotros, que están traducidas al euskera y al castellano, las dinámicas en general se han hecho en un único idioma. Entonces, otra de las propuestas para hacer el año que viene es traducir cada una de las dinámicas. Por otro lado, actualmente las tenemos solamente los equipos Heraldi de los centros implicados, pero sí que queremos que todas estén disponibles para todos los centros educativos de formación profesional de Euskadi, así que tenemos que buscar una solución o una propuesta para que estas dinámicas estén disponibles para todos los centros, y pues eso, que cualquier profesor o profesora, independientemente de si forma parte de estos equipos Heraldi o no, pueda utilizarlas. Del mismo modo, también hemos pensado que son unos documentos relativamente complejos o largos, pero se puede hacer de alguna manera algún tipo de contenido que puedan facilitar al profesorado que vaya a llevar a cabo estas competencias el uso o por lo menos una primera idea de cómo se pueden llevar a cabo. Entonces, o bien a través de vídeos o de infografías o de cualquier tipo de contenido especial, pues podemos hacer una especie de guía rápida para que se sepa así de primeras cómo se van a trabajar estas dinámicas. Y por último, evidentemente nosotros y nosotras sabemos cómo hemos trabajado y en qué consiste todo esto, y los equipos Heraldi que están dentro de nuestros grupos también saben cómo funciona, pero hay muchos otros centros educativos que no saben qué es lo que se estaba haciendo y que en un futuro pues tendrán que realizarlo también. Así que por eso hemos pensado que hará falta una guía, de alguna manera una guía general o una formación, para que todo el mundo sepa de dónde viene todo esto, cómo llevarlo a cabo en el aula, en qué consiste pues estas tabla que comentaba Xavi al principio, cómo está relacionado con el modelo de madurez, cómo incluirlas dentro de los ciclos formativos para que se puedan llevar a cabo en los diferentes pasos de los retos, etc. Y por último, pues evidentemente esto lo hemos hecho un grupo de centros implicados, que serán los centros que harán ese pilotaje inicial el curso que viene. Entonces, inicialmente cada uno de estos centros tendrá que decidir cuál va a ser su mapa de dinámicas, el que acababa de presentar en la diapositiva anterior, ¿no? Es en qué momento de los retos van a llevarse a cabo cada una de las dinámicas, y a partir de esa puesta en marcha en los diferentes centros, obtener el feedback, ¿no? Cómo han sido llevado a cabo esa inclusión dentro de los ciclos, cuáles han sido las mejoras o los errores o cómo mejorar, etcétera. Entonces, la idea es que el curso que viene poner en marcha dentro de los centros implicados y sacar las conclusiones para que posteriormente todos los centros puedan trabajar estas competencias digitales del alumno. Bai, eta hori izan da pixkat ikasturte hontan indakoa, ez dala gutxi, egia da lan asko daukeula aurretik, ez, ikusten duzuen bezala, baino behintzat pausoz pauso, ba, aurrera goaz, ez da gai berri bat, baino egia da, ba, oinarri sendoak jarri nahi diteula, ba, guztionekin aurrera iteko. Eta hori izan da dena. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ja.